zoritxarrez, Aspanovas elkarteko kideen kopurua handitu egin da, hasiera batean zenetik. Baina hori laguntzeko guk botika bakarra daukagu, umorea eta farrea. Hogeian, abenduak hogei oso egun berezia izango da, zarauztar guztiontzat. Ondo dakizuten bezalaxe Zarautz herri irekia da. Erakunde asko dauzkagu, eta Soriagintza egunero lantzen duena eta jorratzen duena, eta esan bezalaxe guretzako ekitaldi oso berezia izango da Gabon jai hauetan. Hemen zaudeten askok ezagutzen gaituzue, eta gure ekintzen berri baduzue. Beste denoi esan, Aspanovas, Gipuzkoako haur minbizidunen gurasoen elkartea dela. Helburu nagusia, gure esperientziak, beldurrak eta larritasun sentimentua barne, beste haur minbizidunen gurasoekin elkarbanatzea izan zen hasieratik. Are gehiago, gaixotasunaren berriak zer eragina esaten duen familian kontutan izanik. Goizeko atalian inbertu txerrindularik egin bira bat, datoz Euskaltegia ekipo osoa, gero datoz Ames Txurruka, Mikel Astarroza, Imar Zubeldia, Joseba Zubeldia, hori faltada, Markel Irizar, eta hori daka asmoa da, herrian zehar, buelta bat eman umiak eta behetaz pixkat goziatzeko. Hor, ekitaldian etorko zian, Eguzkitze, Gaina, Mantxi, Zarauzko abez batzak, Txikien abez batzak, Gomai Kuarte, Orekate Ekiz, Lauri Zabala, bizpailu jende ezaguna. Orduan, gure asmoa da, guazemakekoak jarri, maestro zeremoniaz katxondo pixka bat jartzeko. Arrazaldeko saioan izango zen, ginkana katxondeo bat gukola ditzeio, porque ez dia umiak izango ibiliko direnak. Izango dira, txerrindulariak, estropalariak. Umiak ingoitu haiek ikusi. Katxondeo pixka sortzeko, Jose Luis Kortare bat dator, haber pike pixka jartzen digun. Eta arratzaldian ja, horren ondorion, 5:00 izango zen saioa Jose Mari egin da, Peretseta Borrotxekin. Taldia sartuko ditugu, txerrindulari danak, estropalaienak, hori dena sartuko ditugu tartian, behaekin abesteko. Tristurak eta posa partekatzen direnean beti diala gozoagoak, eta urteak betetzea bizitzan oso importantea dela, baina importanteago dela abentura bizitzea, eta gu abentura pila bizitu ditugu Aspanovaseko lagunekin eta oso politak. Gu gure aldetik kirolaren moan ikusten gengo behukola, ez da sordoa moan ez, igual nire kasuan bertatik pasen naizelako, oso identifikatu zen elkarte honekin, eta gu gure esfortzu dena jarri du. Opari desente hongo dira, eta batzuko elkartzeko abiez Alberto Kontador eta Luis Astronek maiota belduzku, Patxu Sobiaga, Alberto Mirateik, oso kirolare garrantzitsua, orduan eura eta beste pila eta jongo dian eskerrak. Ez dugu hemen bukatuko, ez da hilaren 20an ere ez dugu bukatuko, honek jarraipena behar du, eta beste urratxe bat izango da hilaren 20koa, eta beste urratxak ematen denon artean jarraituko dugu. Mila esker etorri zarete.